Ez alda egia, esan dezu. Hainbat aldiz, esan dezu, ez alda egia. Zure diskursuak biak, hasierakoa eta ondorengoa. Markel Olano diputatu nagusiak esan bezala diagnostikoa egitera mugatu dira, baina horretaz aparte, diagnostikoaren irakurketa bat egin duzu. Datuak badakizu, irakurri daitezke erabatera edo bestera, edo eskutatu daitezke interesatzen ez diren datuak eta interesatzen direnak erabili errelatoa osatzeko. Oso seguru zaude, nunbait, eman dituzun datu horien inguruan, bigarrengo zure txanda aprobetxatu bai dezu, ez alda egia, bakoitza aipatzerakoan hiltzatzeko. Hainbeste datu eman dituzu, egia esan oso zaila egiten zaidala, erantzun ahal izatea. Gauza batzuk egia dira, beste gauza batzuk ez dira egia, eta beste gauza batzuk egia izanik, irakurrita daude, era jakin baten arabera. Esan dezu, ez alda egia industrian 14.000 langile gutxiago daudela. Begira, hori horrela izatea da ikuspegi redukzionista izatea. Ze Europako herrialde industrial garatu guztietan, azkenengo hamarkadetan ematen ari den bilakaera eta seguru hori dela badakizu, hain zuzen horixe da. Industriaren pisu handia duten herrialdeetan, industria lapuripurian den lan postuak jaitsi egiten dira. Zergaitik jaisten dira? Horrek esan nahi du lan postua galdu egiten direla, ez zerbitzu garatuetan edo servicios avanzados para la industria esaten zaion horretan sortzen dira. Hain da hori horrela, orain Eusko Jaurlaritzaren estrategia industrialak ez duela hitz egiten industriaren barne produktu gordinaz, baizikan eta helburu oso ambiziozua ezartzen dio bere buruari eta markatzen du PIB edo barne produktu gordinaren 40% industria eta industriarentzat zerbitzu gorena garatuak edo aurreratuak, ez dakit nola esaten den betetzia. Beste gauza bat, hori alde batera utzita, alderatuko bagenu enplegu industriala Gipuzkoakoa Alemaniakoarekin, zein izango litzateke emaitza? Alemania industrialki garatua, izanik herrialdea, bale? Enplegu industriala Gipuzkoan 24,2 da, Alemanian 18,5. Horrela ere irakurri daitezke datuak. Eta gainera baita ere esan daiteke, naiz eta industriari lotutako lanpostuak galdu izan, industriak Gipuzkoan momentu honetan, leno hitz egin dut 2019ko errekorretaz, momentu honetan oain artean, errekorrak batitu dituela bai esportazioetan eta bai salmentetan. Hori errealitate berdintzu irakurtzeko beste era bat da. Eta hainbat era daude. Esan dezakegu zuk erabiltzen dituzu 2008ko datuak. 2008ko datuak dira krisi finanziarioaren aurreko datuak eta esaten duzu. Orduan zeuden 99.000 lanpostu industrial eta 14.000 galdu dituzue bidian. Aizu beste era batera irakurri dezakegu. 2008an 99.000, 2013an, zuek ja pare bat urte boterean, 78.000, 2019an, 85.000, beraz, 78.000-tik 85.000 horrela egin ezkero irakurketa nolako izango litzake. Ez alda egia, Izagirre jauna. Esan dezu, hainbeste gauza esan dituzu, ez alda egia, 500 pertsona daudela egoitzetako itxoite zerrendetan, ez. Ez da egia, 172 daude, eta 172 pertsona itxoite zerrendetan, itxoite zerrenda teknikoa konsideratu daiteke. Beraz, ez. Ez alda egia dezil txikienekoek gutxien kobratzen dutenek dirua galdu dutela, ez dutela askunderek izan, edo beste gehien kobratzen dutenekiko alderatuz, nabarmen haunditu dela arrakala. Egia da 2000ko datuekin, 2020ko datuekin, zuk egiten duzun alderaketa horrek diola, dezil txikienekoek 60%an hilo dutela 2011tik, zuk erabili duzun fetxa,
beraien soldata. Eta gehien kobratzen duten desilekoek 6,1. Horrek esan nahi du gutxien kobratzen duten horiek ez dutela gutxi kobratzen? Ez, gutxi kobratzen dute. Baina, segun nola eta ze taula hartzen dituzun alderaketak egiteko, ateratzen zaizun egia oso diferentia izan daiteke, ez da. Ez alda egia, ez dakit, gauza pila bat esan dituzu, hemen apuntatuta nauzkalakuan. I+D, gastua Gipuzkoan eskasa dela, 2012an josula puntu gorena lortu zuela eta errezkerostikan berantz dagoela. Ez da egia, 2020ko datuekin, 2,73ko barne produktu gordinaren gaineko 2,73ko inbertsioa egonda. Europako bataz bestekoaren gainetik dagoen inbertsioa berrikuntzan. Berez, Europako gainontzeko lurraldeekin alderatuta 7. lekuan gaude. Alderaketa hori egitea balego, niri alderaketa polita iruditzen zaidala, 7. Erkidegoko lurralde historikoen artean lehen postuan, estatua bere osotasunean hartuta, estatuko engastu guztia bere osotasunean hartuta baino gehiago, ez, 2 aldiz baino gehiago daukagu hemen. Beraz, esaten ari naizena egia da,